Gipuzkoak iaz 2024ean maximo historikoak izan zituen, 1,5 milioi bisitari baino gehiago etorri ziren gurera. Eta bueno, iaz eta azken urteetan, azkeneko hamarkadan, atzera botatzen badugu begia, eta azkeneko hamarkadan, 80-85 igo dira bisitarien sarrera Gipuzkoan. Bueno, honek alde batetik oso notizia ona da, esan nahi du Gipuzkoa oso polita dela eta oso erakargarriak garela turistentzat, bai nazioartean eta bai estatu mailan. Gure valorazioa noski oso ona da. Azkenen, turismoa beti izan behar dugu kontutan, sektore ekonomiko bat dela, sektoreari berari gustatzen zaion bezala esatea, industria ekonomiko bada, gaur egun Gipuzkoa 8,4, barne produktu gordinaren 8,4 suposatzen du turismoak Gipuzkoan, metalak baino gehiago, eta beraz, valorazioa ona da. Kontua da, egin behar diala, antizipatu egin behar garela, turismoak eduki ditzazkeen impacto ez hain onak minimizatu egin behar ditugu eta impactu onak maximizatu. Eta horretarako bai egon behar gara instituzioak, sektoreak, herritarrak, denak adi, bilakaera, sektore ekonomikoren bilakaerara, eta behar diren neurri preventiboak eta antizipazio politikak ezarri. Konparatuta iaz 2024 maximo historikoak lortu ziren Gipuzkoan, eta aurten 2025an konparatzen badugu urtarriletik maiatzera, aurten iazko urtarriletik maiatzera, datuak berdinak dira. Esan ere, ez goaz, ez dugu superatuko, ez gara segurunik iritsiko datu horietara. Azkenean ulertu behar daude bai, pandemia bat eukigen dula orain dela 5 urte, eta bai, pandemiaren ondoren, badirudi, egon dela mundu mailan tendentzia bat naturarekin erlazionatutako turismora, hain saturatuta ez dauden destinoak bilatzeko tendentzia bat areagotu da, eta pandemiaren ondoren Gipuzkoara datozen bisitariak izugarrizko gorakada egin dute. Orduan, pandemiaren ondoren lehen 2 urteak edo, asko egin zuen gora turismoak, baina egia da aurten lehengo 5 hilabetetan ikusi dana da mantentzen ari dela iazko datuak. Beraz, aurreikusten dugu eta kontrastatu dugu sektoreko bai hotelekin eta alojamendu ruralekin, eta erreserben aldetik eta iazko oso datu antzekoak dauzkagun. Fluxu turistikoak lurralde guztian zehar bideratu behar dira. Bakoitzak daukan kapazitateara egokituta beti ere. Azkenen ere lurraldean dauden oheak. Orduan, eta bilatzen dale bai, bilatzen den lasaitasuna. Beti, irizpideak argi edukita, bai daukagu noski erronka nagusi bat, lurralde oreka bilatzen. Eta hor, adibidez, bai daukagu ardatz nagusi bat, mugikortasun jasangarria, eta bai sustatu nahi dugu asko, Donosti turismorekin elkarlana bide batez ere bai. Azkenen gui daukagun eskaintza barnekaldean, hiriburutik aldera ekartzeko, eta flujua pixkat orekatuko izan dugu. Debagoiena, gauza asko dauzka eskaintzeko, eta gainea gure ikuspuntutik oso ondo ari da lanean turismoaren hildoan. Aidalako lortzen batetikan, datuak oso onak dira, gaur bezen ebilinaz bidatzen datuak debagoienekoak, eta iaz 14 bisitari gehiago etorri ziren aurreko urtean baino, datuak oso onak dira debagoienan. Eta gaina bai barnekaldean bai egonda tendentzia bat historikoki lan turismoarekin erlazionatutako jarduerak, ez? Enpresa asko daude, industria enpresa asko daude, eta bai hotelak, bai beti izan du dira bileretara lanera zetozen pertsonekin. Guain, azkenen pandemiaren ondoren ere bai, azkenen bilerak eta online gehiago egiten dira, eta bai aida orekatzen, bai aida jaisten pixka bat lanarekin erlazionatutako gaualdi horiek, eta bai ari dira egotzen aisialdiarekin erlazionatutako gaualdiak. Eta hori zerbait egatetik da, gauza asko dauzkalako eskaintzeko, eskaintza turistikoa zoragarria daukalako, debagoienak, naturarekin erlazionatuta, hor hartzaren ibilbidea, turismo familiarra, turismo jasangarria, turismo lasaia,
guain asko de baiten ditzen dugu turismo silber esaten duguna, pixka turismo oporrak ez dituzten nahiek, urte guztian etorri daitezkenak, horiek bai desestazionalizatzen dute ez, eta beraiekin oso egokituta dagoen, lorrokatuta dagoen eskaintza badauka bagoienak. Guk esaten dugu beti ez degula uste destino masifikatu bat garenik eta datuak hor dauden. Baina bai agian momentu puntual batzuetan eta leku konkretu batzuetan pilak eta batzuk ematen dira. Bai ere bai esaten da asko dena atxakatzen zaiola turismoari. Hor oso garrantzitsua da bai, pedagogia pixka bat egitea, ezberdintzea, kanpotik datozen turistak, txangolariak egun pasa datoztenak, gu Gipuzkoarra mugitzen garenak alde batetik bestera, eta udara egualde hona daunen, bai denak nahi deunak kostako ondartzetara joan. Orduan, gero ekitaldi asko dege bai ospatzen dira, asko ez daukate zerikusia turismoarekin, baina bai daukagu joera handia kalean ospatzeko ekitaldiak. Eta orduan, hor nasten dira gauza asko, momentu batzutan igual, espazio publikoa saturatzen dutenak. Eta orduan bai hor, dena guztion artean, ez ja turismo sektorean bakarrik, baizik eta beste segmentu batzutan ere bai, igual denen artean begiratu beharreko gauza dauzkagu. Gutxi gora bera erabiltzen den datu bat da 2000 etxe bizitza turistiko daudela Gipuzkoan. Hor, konparatu behar da beti etxe bizitza kopuru osoarekin. 2000 etxe bizitza turistikoi suposatzen dute Gipuzkoako etxe bizitza guztien 0,7-0,8. Eta Bartzelonan eta, datu hori da, portzentaia hori da askoz ere, handiagoa. Donostin adibidez, Donostin, Zarautzen eta Hondarribin dago etxe bizitza turistikoen 80%. Beraz, aipatzen ari garena momentu guztietan. Gune zehatz batzuetan eta une zehatz batzuetan pertzepzioa dagoela pilatzen ari dela, etxe bizitza turistikoen 80%, 3 lekutan dago. Gipuzkoako Foru Aldundikan elkarlana daukagu, apartamento turistikoen elkartearekin, egin bartana da beste establezimentu, beste alojamendu guztiak bezala regulatu, eta regulatuta dago. Gipuzkoan izan gara lehenak, apartamento turistikoen konbenioak direla berdin-berdinak hoteletakoak. Arazoa zein da, apartamentu ilegalak. Apartamentu ilegalak, oidia ezin dituzunak konkronatu, oidia ezin dituzunak neurtu, eta oidiak askotan ekartzen dutenak turismo bat ezin dezuna kontrolatu. Horregatik gure bai guk plan estrategikoan daukagu jasota asko sustatu behar dela turismo agentziakin bideratutako turismoa. Oik beti ongo dira establezimendu ofizial eta legalizatuta dauden establezimenduta.